Hauxe dugu beldur barik berso txapelketako finala. 8 bersolari ditugu gaur gurekin oholtza gainean, berdintasunaren aldarrikapen ahalik eta hoberena egiteko asmoz. Besterik gabe, lanean jarriko ditugu gaurko 8 pertsolariak. Altxa mesedez, beldurra eta zalantza. Hauxe da zuentzako gaia. Askotan entzun duzue galdera berbera. Zein gustatzen zaizue gehiago? Aitor ala Mikel? Naiz eta zuei Leire edo Ane gehiago gustatu, beldurrez eta zalantza zaudete egia adierazteko. 10 txikiak bertso bana, zalantza hasira. Arkigorta arkxabinik barrun arantza, aldatu egin baitez sexuan norantza, onartuko anauten erbioen dantza, lehen orekatxu zena orain da balantza, biziontan nagusi egin zaitzalantza. Kontatu baiala ez beldurra ugari, olakoa naizela ez aldan abari, ez dakit zer erantzun haien galderari, ala dirudi baina enaiz pekatari, zergatik egin uko nineu naizenari. Etxaren mesedez, etxipena eta etxaretena. Hauxe da zuek biontzako gaia. Besteen begietan lodiegiak eta itxusiak zarete. Ez zarete edertasunaren eredu. Hori dela eta ezin dituzue jasan ikaskideen mespretxu eta burlak. 8 txikian bertso bana etxipena hasira.